Ongi etorriak Oizmendi Telebistako ikusentzule guztiok. Hemen hasten gara, Zaiborren orduan. Egunero, astelenetik ostiralera, goiz-goizean, ikastetxera joan aurretik, 8:00 9:00 izango gaituzue. Eguerdian ere bai, etxeko gizon eta etxeko andreak zaretenok, hemen ikusi ahal izango gaituzue, eguerdiko 12:00 ordu batetara. Arratzaldean, nola ez, ikastolatik irten bezain pronto, 4:00 5:00 edota lanpetuta zaudeten guztiok lanetik zatoztenean, arratzaldeko 8:00 9:00. Ez utzik egin, zergaitik, hainbat eta hainbat ataletan sakabanandutako saio hau egiten ari gatzaizuelako. Koreografi magikoa, karaoke lehiaketa eta besteak beste zorion agurrak eskaintzeko aukeran izango duzue. Besterik gabe, az gaitezan ba gaurko lehenengo atalarekin. Badakizue, koreografi magikoa! Alaze da, gaurko koreografi magikoan hasten gara. Gaurko honetan naturarekin bat datorkigun abesti batekin joango gara. Elefantearen abesti zoragarria. Elefanteak gozatzera eta ikustera joango gara. Ikustera eta gozatzera. Guazen besterik gabe gaurko pausuak azaltzera. Eta lehendabizi, elefanteak teilatuan ikusiko ditugu. Elefanteak teilatuan daudenean horrela egingo dugu, eta nola ez, elefanteak normalean handiak kristonak izaten direnez, esaten duenean abestiak elefanteak kristonak dira, horrela egingo dugu. Gero, adibidez, beste pausuetariko bat, honako hau izango litzateke, elefantaren trompea edo trompa aurrekalderantz eta besoak atzekalderantz bota, elefantearen izatza egiteko. Besterik gabe, goazen gaurko abesti polit eta zoragarri honekin. Ikusia, teilatu gainean, kristona berea, biziklo Eta da, batean, trompa. du aurrean, Izatzarekin goaz. Primera. Elefantea. Elefantea da, Osondo, goazen berriro. Ikusian. teilatu gainean, No. kristona Eta berea, trizikloa, trompa. du aurrean, Eta izatza. izatza atzean, Aha. elefantea Horen, da, zuek bakarrik. Ara, ikusian. kristona Osondo, berea, triziklo batean trompa. Eta nola ez, izatza. Osondo. Aha. Elefantea da, Guazen berriro. Ikusian, teilatu gainean, kristona berea, triziklo batean, trompatu aurrean, izatza. Osondo. Elefantea da. Venga, zuek bakarrik. Ui. Ez da entzuten, Galdu altzarete. Oso haudete, Bai, venga, trompa. Izatza. Aha. Orain nire laguntzarekin. Ikusian, teilatu gainean, kristona berea, triziklo batean, trompatu aurrean, izatza. Osondo. Eta orain, azkena zuek bakarrik. Primeran. Trompa eta izatza. Osondo. Elefantea da. Primeran. Venga, azkena. Ui. Horre erratu zarete, ondo zoazte, bai. Entzuten da? Elefantea da, Primeran. Osondo. Txalo bero bat. Ongi dantzatu duzue gaurko koreografi magikoko elefantearen abestia? Bueno, posten gara. Eta lasai, ez baldin bada horrela, egunero izango duzu aukera lantzeko eta perfekzionatzeko eta. Momentuz, bigarren atalaria hasiera emango diogu. Badakizue, beti bezala, karaoke lehiaketa. Baina kasu honetan lehiaketa alde batera utziko dugu zergaitik. Aste santua datorkigulako. Aste santuko larun batean efemerik ez da izaten. Beraz, hemendik eta 2 aste betera izango gatzaizue, beti bezala FM Gernika Lumon 7:00 8:00 larun batean.
Besterik gabe, guazen bak gaurko karaokeari hasiera ematera. Eta nor datorkigun? Kasiano handia izan zenaren abesti zoragarria. Itxasontzi baten, badakizue, estarriak landu, afinatu, eta azgaitezan. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakin nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakin nora. Agur nere ama lastan politari, agur nere maite politari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramaten eta ez dakin nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramaten eta ez dakin nora. Agur zenidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez dela negar egin behar babilotza. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakin nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakin nora. Agur nere ama lastan gozoari, agur nere maite politari. Etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Agur zenidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herriari. Ongi etorriak gure hirugarren atalera, ongi etorriak galdera eskutura. Bueno, ikusten duzue, gaurko honetan kanpoaldean ez gaude, barruan gaude, baina zein tokitan? Hori izango da gaurko galdera eskutua. Zein da toki hau? Non ari gara grabaketak egiten? Zuk ere bideokonsola edota bideojostailu hau irabazi nahi duzula? 200 jolas, arkade jolas dituen bideokonsola hau? Ba oso erraz daukazu. Gure galdera eskutua ongi iragarri behar duzu, eta zure erantzuna bidali gure emailera. Hemen behan ikusiko duzuen Zaiborren ordua abildua edo @gmail.com era. Zaiborren ordua abildua edo @gmail.com. Zure erantzunak bidali email horretara eta erantzun zuzen guztien artean ostiral honetan zozketa bat egingo dute. Eta kontaktuan jarriko dira irabazleekin. Besterik gabe, sorte on gure galdera eskutuan. Asmatu alduzue gaurko galdera eskutua, bai ala? Venga, zorionak aldez aurretik irabazlearentzako. Guazen orain laugarren atalari hasiera ematera. Bai, atal egokian zaude.
bideoklip musikal eta zorion agurren atalean. Zuk ere norbait zoriondu nahi duzula? Bilobaren bat, aitatxu amatzu gurasoak edota adizkideren bat? Ba oso erraza daukazu, Gure emailera, hau da, Cyborren ordua, abildua, gmail.comera, zorionduaren izen abizenak, zenbat urte betetzen dituen, argazki baten bat edo beste, eta bere gustoko dituen abestiren bat edo beste, bidaltzea besterik ez duzu. Ongi etorriak, zorion agur eta bideoklipen atalera. Aurrera! Gustoko izan dituzuek aurko bideoklip musikalak ere bai? Bueno, posten gara, gure intentziorik onenarekin aukeratutakoak izan bait dira. Besterik gabe, bukatzen hasi behar dugula dizkideok, baina lasai ez negarrik egin, Bihar ere hemen izango gaituzue eta ordu berean. Zintxoak izan, asko ikasi, hortzak egunero 3 edo 4 aldiz gutxienez garbitu, eta nola ez, badakizue, zoriontsu, bizi, agur bero bat! Ongi etorri. Escaleras. Ongi etorri. Eta hainbat ataletan sakaban dutako. Que pena. Sakaban dutako. Dentro. Ongi landu duzu. Ai, Laura! Vale. Nora, bidali behar duzun zure erantzuna? Oso erraz. Beti, izaten dizu. Seko. Zuk ere norbait zoriondu nabilean zabiz... Ongi etorriak Cyborren ikuskizun miresgarrira. Cyborg. 2004tik bermetzen dugu gure arrakasta. 8.000 batiotik gorako soinuaz orniturik. 11 metrotako kamioi esenatoki erraldoia. 2 ordutik gorako dantza koreografiko ez beteriko ikuskizuna. Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban lehenengoak diskopestetan. Ikuskizun bakoitzean DVD bat oparituaz, Cyborren koreografiekin. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Az daitela ikuskizuna.